Goazen errepasoarekin. Euskaran mundu oso bat kabitzen da izenpean topagunearen ostera jaialdiak. Bilbo eta Arantzazun demokraziaren berrikuntza jardunaldiak Arantzazun laben eskutik. Emakume zientzialarien argitan solasaldi zikloan negazionismoa labanduko da, aurrez aurreko elkarrizketen bidez. Aldatu gidoia ezkorra agertu da, ETBren denboraldi berriarekin. 4 adibide eman dituzte erakusgarri gisa. Ahozko ChatGPT euskaraz nola egiten duen probatu du Beñat Erezuma adituak. Sartu eta ikusi bideoa. .eus domeinuetako 15 terabyte gorde dituzte Espainiako Liburutegi Nazionala eta Euskadiko Liburutegi Digitalaren elkarlanari esker. Eta honaino, hastekoa. Aiu!